Berrogei urte Monbar hoteleko atentatua gertatu eta gero, biktimen txenide eta hurbilekoak bilduak atzo Baionatikian. Isiltasunean loreak pausatu dituzte eraikinaren aintzinean, gala talde parapolizialak hemen erail zituzten etako 4 militantean omentzeko. Gaurkoa hunkigarria, oain arteko oso mingarria, inorrez dalako gutaz akordau. Alde batetik pozik gaude, zeren Memoria Institutokoak eta hainbat representante ofizialak badirudi hemen daudela. Monbarreko atentatua galek eramandako bortitzena izan zen, irailaren 25ko ahatsartan Panoko karrikan bi gizonek Ignacio Asteasuintzarra, Sabin Etxaide, Agustin Irasustabarrena eta Jose Mari Etxaniz odolutzean erail zituzten. Jean-Noël Etxeberri txetx gertakarien lekuko izan zen. 40 ans après, c'est quand même incroyable, voire scandaleux, de se rendre compte qu'il n'y a toujours aucune investigation qui a été faite côté français. Qu'est-ce qu'il y avait derrière, qui étaient les responsables, qui avait financé tout ça et quelle complicité il y avait eu côté français, parce qu'on sait qu'il y en a eu. Frantziako Asanblada Nazionalean diren diputatuek adierazi dute afera Parisen aipatuko dutela. Esplikatzeko gure laguneri, diputatuak direnei, behar dela lan bat eraman, memorioa landu, eta handik berdin ikerketa lan bat errekonozimendu hori behar baitugu biktimentzat eta herriarentzat beharrezkoa baita. Il y a un travail de mémoire qui doit être réalisé concernant toutes les victimes. Évidemment celle du GAL comme celle de l'ETA, mais celle du GAL également. 80. hamarkadan galek orotara 27 pertsona erail zituen, gehienak Baiona eta Hendaia artean, biktimen familiek eskatu dute oroitarri bat ezarria izan dadin haien oroimenez.